Pepa eta bere familia oihanera joan dira. Eta de repente... Dinosaurio bat agertzen da. Ui, ui, ui... Zeu zain dago. Nik itxararen antzerkia egiteko akoratu dut ipuin hau bihotz-bihotzetik. Ja, Bihotz-bihotzetik. Nik maite zaitut eta zu, nik pixka bat. Ni maite zaitut eta zu, ni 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 pixka bat. Nik maite zaitut eta zu, nik pixka bat. Pluf, pluf. Nik maite zaitut eta zu, nik bihar eta beti, bihotz-bihotzetik.